Kaixo, ni Aitor naiz, eta gaur, erlijioa eta erdiaroa, edo erlijioa erdiaroan azalduko dizuet. Kontua da, erlijioa gizakiaren bizitzan oso esparru garrantzitsua dela gaur egun, eta batez ere zela erdiaroan. Izan ere, erdiaro guztia, erlijioen inguruan dabil. Bertan zeuden pertsona guztiak, pertsona oso erlijiosoak ziren, eta erlijioa zen haientzat, ziurrenik haien bizitzan zegoen esparrurik garrantzitsua. Gaur egun oso argi daukagu printzipio laikoak jarraituta, iraultza frantsesaren ondoren, erlijioa zerbait pertsonala dela. Hau da, ni erlijiosoa izan daiteke, elizara joan daiteke, mezkitara edo otoitz egin hemen edan, baina nire bizitzaren pertsonalaren parte da. Erdiaroan ordea, ezen horrela, hau da, estatuak berak, erregeek, sultanek eta abar, erlijioaren inguruko erabakiak hartzen zituzten, eta nolabait mundu guztia zegoen derrigortuta erlijioak esaten zuenari edo erlijiosoek esaten zutenari jarraitzen. Aurkezpen honen helburu nagusia, apur bat erdiaroan egon ziren hiru monoteismo nagusiak zeintzu ziren azaltzea da, kristautasuna, judaismoa eta islama, baina bide batez erlijioa zer den eta beste erlijio batzuk zeintzu diren ere azalduko dugu. Hemen aurkibidea ikus dezakegu eta aurkibide horretan hainbat erlijioaren simboloa ikus daiteke. Hasteko eta behin planteatu behar da, normalean, erlijioek mundu material eta mundu espiritualaren arteko ezberdinketa egiten dute. Ez guztiak, baina normalean horrela izaten da. Kontua da, badagoela ikutu dezakegun mundu bat, eta horretatik aparte, egongo litzateke beste mundu jainkotiar bat, edo ez espiritual bat, ez? Orduan, adibidez, hor ikusten ditugu Zoroastro eta Platon. Zoroastro izan zen mazeismoa izeneko erlijio baten profeta, eta Platon filosofo greko bat. Eta bien kasuan, aipatzen da hor mundu espiritual bat dagoela, eta influentzia handia izan zuten mendebaldean. Oda, jatorriz, bata iraniarra zen, eta gaur egungo Iran ingurukoa, eta bestea grekoa, baina bere ideiak asko hedatu ziren munduan zehar, eta nolabait ongia eta gaizkia, arima, eta bar, gai bezala ezarri ziren gure kulturan eta oraindik gurekin doaz, ez? Orduan, alde batetik kontu espirituala daude eta beste batzuetan imaginazioa dela medio, asmatzen ditugu adar bakar, dragoi, gizotxo bezalako elementu ez errealak baita ere, ez? Baina, kontua da, erlijioek uste dutela mundu honetatik aparte, badaudela beste realitate espiritual batzuk, gure gainetik daudenak, ikusi ezin daitezkenak, edo hil ondoren ikusiko ditugunak, ez? Kontua da, zer da erlijio bat? Pertsonen sinesmen multzoa da, eta mundu espiritualarekin lotu hau da, jainko eta jainkoekin. Orduan, esan bezala, printzipioz erlijioek uste dute beste zerbait dagoela hor, atzean, eta beste mundu jainkotia horrek badaukala eragina gure munduan. Erlijiosak diren pertsonak haien erlijioko otoitz, erritu eta praktikak egiten dituzte. Eta azkenean helburua izaten da jainkoei gauzak eskatu edo jainkoen onurak lortze. Bestalde, badaude ateoak ere, hau da, jainkorik ez dutenak eta jainkoetan sinesten ez dutenak. Zer da egin behar duguna? Mundu guztia errespetatu. Ateoa izan, agnostikoa izan edo erlijiosoa izan, norberaren aukera da eta printzipioz inor ezin dugu diskriminatu haien beraren erlijioa dela eta. Ez dago beste bat baina hobea den erlijiorik eta erlijiosoa izan edo ez, guztiei zor diegu errespetu. Hemen, erlijio ezberdinetako sinestunak ikus daitezke. Eta, hemen planteatzen dut, azkenean erlijioetan jainkoei otoitz egiten zaiela onurak lortzeko, eta aldi berean, jainkoak eman
alduten arren, askotan kendu edo zigortzen dituzte sinesdunak, zerbait ondo ez egiteagaitik, eta orduan hor dago lotura bat mundu material eta mundu jainkotiarraren artean. Hau da, nahiz eta guk ezin ikutu, erlijiosoen ustez badago beste mundu hori, eta beste mundu horietan dauden jainkoek eragina izan dezakete gure munduan, ikutu dezakegun munduan. Hemen ikusten dugu erlijioa gaur egun nola sakabanatzen diren munduan zehar, eta argi eta garbi kristauak eta musulmana dira nagusi, baina indiarrak eta budistak eta ere badaukate pisu dezente. Gero kontuan hartu, erlijio handi bakoitzaren barruan hainbat azpi erlijioa daudela. Kristauen barruan, ortodoxoak, katolikoak eta protestanteak daude. Eta musulmanen barruan, adibidez, suniak eta txiitak. Hemen ikusten dugu erlijioen mapa, eta fijatzen bazarete, Islama Afrika iparraldean eta jatorria duen Arabia ekialdean dauden Asiako lurretan ezarrita dago, baina baita Indonesian ere. Kristautasuna berriz, bere variante guztiekin, Amerika osoan zehar eta Europan eta Rusian egoteaz gain, Afrikan eta Australian ere badago. Azkenan honek zerikusi handia dauka kolonizazio prozesuekin. Kristobal Kolonek Amerika nahi gabe aurkitu ondoren, Europar potentziak jende asko bidali zuten munduko hainbat gunetara. Eta gero, 19. mendean Afrikan sartu zirenan, baita ere kristauak sartu ziren, misionero kristauak kristautasuna edatzen. India eta Txinan berriz, budismoa eta hinduismoa dira nagusi. Erlijioekin, zuhaitz genealogikoa ere egin daiteke, eta ikus daiteke erlijio batzuetatik beste batzuk sortu direla. Erlijio batzuk beste batzuen eratorriak direla. Hau, berezik interesgarria da monoteismo handien kasuan. Kontua da, erlijioen evoluzioa burtsu bat ikusten modugu hasiera batean, historia aurrean eta nahiz eta gaur egun, oraindik posible den tribu batzuetan eta topatzea, animismoa praktikatzen zen. Hau da, haientzat objektu eta animaliek arima bat zeukaten. Eta, txamana zegoen, jainkoekin komunikatzen zena, eta adibidez, totemak zituzten, ez? Ipar Amerikan. Baina ondoren, beranduago, nekazaritza asmatzeakoan eta politeismora pasatu ziren zibilizazio asko, eta orduan, amalurra edo astroak urtzen hasi ziren, beste guzta hobea eskatzen, eta politeismoaren zentzua da, jainko ezberdina daudela eta jainko bakoitzak bete behar bat daukala. Eguzkiaren jainkoa egon daiteke, baina beste bat ibaiarena izango da, beste bat ongiarena, eta azkenik, monoteismoak sortu ziren. Orduan, lehen ikusi dugun Zoroastro profetaren mateismoa izan daiteke lehen monoteismoa, nahiz eta guztiz monoteistez izan. Eta horren ondoren, etorri ziren judaismoa, kristautasuna eta islama. Eta hauen berezitasuna da jainko bakar batean. Jainko bakar eta guztidun batean sinesten dutela. Erlijioen zuhaitz genealogikoa ikusten badugu, berezik interesgarria da ikustea nola judaismotik, hemen ikusten dugu, kristautasuna lehenik eta islama ondoren sortu ziren. Hau da, nolabait, aurreko bien aitzindari da judaismo. Hemen hobeto ikusiko duzue, izan ere lehenengo judaismoa egon zen, baina beranduago kristautasuna eta islama, hau da, monoteismoa. Da gero, fijatu nola kristautasunaren barruan ere hainbat korronte sortu ziren beranduago eta gauza bera islamaren kasuan. Hemen ikusten ditugu, erlijio abrahamikoak. Zergaiti dira abrahamikoak? Abraham profetan sinesten dutelako irure. Orduan, bai juduek, bai kristauek eta baita musulmanek ere sinesten dute, bere garaian, Abraham profeta egon zela, eta nolagai guztien aita edo izango litzateke. Guazen banaka erlijio hauek aztertzen. Lehena eta sarrena judaismoa da. Hor ikusten ditugu goian, bere simboloak. Bai Daviden izarra, 10 esanak eta hainbat zazpi buruko kandelaz. Kontua da,
Egipto eta Mesopotamien politeismoa zegoen bitartean, juduak jainko bakarra zeukatela, Jabe da bere izena, eta juduek idatzi zuten liburu bat, Tanaj edo Itun Zaharra. Itun Zaharra hau da Biblia, kristauen Bibliaren lehen zatia. Eta bertan, azaltzen da nola jainkoak lurra eta gizakia sortu zuen, 6 egunetan, eta nola ondoren mundua zuntzitu zuen, orduan Noek arka batean sartu behar izan zituen animali guztiak, ondoren Moisesek esklabu bezala Egipton zeuden juduak, hau da, Israeldarrak bertatik atera zituen itsasoak bitan banatuta, ondoren jainkoaren arauak idatzi zituen hori harrian, eta hainbat, historia gehiago daude, ez. Gero, Tora eta Misna izeneko beste liburu batzu dituzte, eta hainbat sinesten. Jainko bakar eta gogor bat dago, jainko hau da gupida gabea, zigortzen ditu pertsonak, eta berak esan behar duena egin behar da bai edo bai. Gero, Toran jartzen du nola bizi, haien ustez Israel da herri aukeratua, hau da, juduak herri bat osatzen dute eta haiek dira herria aukeratua. Munduko herri guztien artean haiek dira salbazioa lortuko dutenak. Eta horretarako Mesias bat etorriko da. Orduan, haiek itxaroten daude oraindik gaur egun, eta espero dutena da, momentu jakin batean Mesias bat etortzea, eta jainkoaren erreinuan lurrean jarriko du Mesias. Bestalde, ama judua duena da judua, hau da, komunitatea oso itxia da, haien artean eskontzen dira, eta printzipioz, zure ama judua bada, zu ere judua zara. Orduan, juduak ez dira asko munduan zehar, ezin dira edatu beste erlijioa bezala, ze ez da erreza, kanpoan dago norbait bertara sartzen. Horretaz gain, elkartzeko eraikina sinagoga da, sabata edo zapatua edo larun bata da egun sakratua, ez dute lanik egiten, ez antzeko ezer egun horretan. Lider religioso bezala daukate rabino, hor eskuman ikusten dugun bizardun hori. Eta Jerusalem eta bertako haienen harresia dira leku sakratua. Jerusalem bere garaian zeukaten tenplua, eta, hainbat bider suntzitu zuten, erromatarreko besteak beste. Azkenik, festa egiten dute, Pasko judua, hau da aste santua. Baina ez da kristauen aste santu bera. Vale. Jainkoaren esanak hor ikusten ditugu, eta hainbat dira, baina, entzungo zenituen, ez duzu hilko, ez duzu apurtuko, ez zara beste baten emaztearekin oheratuko, eta bar. Hemen ikusten ditugu, non bizi diren, judua gehien bat, eta argi eta garbi Israel da portzentai handiena daukan herrialdea, baina, Rusian eta estatu batuetan ere desente da. Vale. Guazen noen kristautasunera. Lehenik Nazareteko Jesusekin hasiko naiz, bera da zubia judaismo eta kristautasunen artean. Goratzen baduzue, juduak Mesias bat itxaroten dabiltza, oraindik gaur egun. Kontua da, Jesus izeneko pertsona bat jaio zela kristaurreko 4. urtean, naiz eta ofizialki 0. urtean jaio zela esaten den gaur egun. Eta bera, Jesus, ez zen kristau jaio, bera judua zen. Orduan, bere gurasoak juduak ziren, bere ama judua zen. Eta beraz, judu bezala jaio eta ez izuten, bizi zen, ez? Kontua da, jaunartza hartu zuena, Juan Bautistak edo jaunartza eman zion, eta momentu jakin batetik aurrera hasten da mezu bat edatzen. Bere ustez, jainkoaren erreinua badator, handik utxira mundua amaituko zen, eta denok salba gaitezke. Orduan, azken juizio bat egongo da, eta pertsona honak edo zerua joango dira, haien arima bintzat, eta gaiztoak izan direnak infernura, ez? Eta lagun urkoa maitatu behar da bere ustez, bestea maitatu behar dugu eta respetatu, ez? Orduan, bere bizitzan hainbat momentu egon ziren, lehen ikusiko dugun bezala, eta azkenean hil egin zuten, erromatarrek atxilotuta hil egin zuten. Kontua da, ondoren etorri zirenak, ulertu zuten bera zela Kristau da, Mesias, ez? Jesus, Kristauen ustez da Mesiasa eta jainkoaren semea.
Baina, berarekin bizi ziren judu gehienak, ez zuten Mesias bezala hartu. Beraientzat ez da espero zuten Mesiasa, eta beraz, oraindik gaur egun jarraitzen dute itxaroten Mesias bat heltzen. Baina, Jesusen jarraitzaile batzuk esaten zuten baietz, Kristo zela, Mesiasa, eta orduan kristautasuna sortu zuten. Eta orduan, idatzi zuten itun berria, eta liburu berri hau, evangelioa, gehitu zioten aurretik juduek idatzitako itun zaharrari. Orduan, apostuluek kristautasuna sortu zuten erlijio bezala, eta erlijio honetan onartzen dira aurretik juduek esandako hainbat gauza, jainkoa bakarra dela, jainkoak mundua sortu zuela, Adan eta Eva, Noe, Moises eta haiek guztiak, baina jarraipen bat ematen diote honi, eta kristauen ustez, momentu jakin batean, Jesus da jainkoaren semea heldu zen mundura, eta bere sakrifizioari esker, bere heriotzari esker, munduko pertsonen pekatua garbitu ziren. Bestalde, fijatu zaitezte hor, Judean jaio zela Jesus, eta fijatu nahiko beltzarana izango zela ziurrenik. Hau da, gaur egun, bere Jesusen kuadro eta estatuetan agertzen den Jesus hori da, europearrek imaginatu zuten Jesus zuri eta bizardun bat, haien irudira, baina benetan Jesus esen horrelako izan. Orduan, Jesusen bizitza hemen ikusten da, hau da, anuntziazioa dago, Espiritu Santua, hau da, jainkoaren beste nolabait forma bat, Mariaren ganadoa, eta, Gabriela Goiain geruak ere beraekin hitz egiten du, eta esaten dio, jainkoaren seme izango dela. Haurdun geratzen da, usoak, hau da, Espiritu Santuak haurdun uzten du, hau da, jainkoak haurdun uzten du, eta beraz, virginitatea galdu gabe, seme bat dauka. Jesus. Orduan, Maria, pekatu gabeko emakumea, ze ez da astitu sexu harremanak izan, bada Jesusen ama, eta horrela, pekatua ez dio pasatzen, bere semeari, beste pertsonei haien amak pasatzen dien bezala. Pekatuaren kontzeptua, kristautasuna, gogoratu Adan eta Ebatik datorrela, da Ebak paradisuan sagarra hartu zuen, Adani eman zidan, Adanek ere hartu zuen, eta beraz kanporatuak izan ziren paradisutik edo jardinetik. Eta beraz, emakumeek, azkenan pekatu originalaren karga hori daukate, eta sexu bidez, pertsonek pekatu hori seme-alabei pasatzen diete. Baina Jesusek ez zeukan pekaturik, ze bere amak ez zuen izan sexu harremanik Jesusen aita ordearekin, hau da, Joserekin. Hain zuzen ere, Jose gazteleraz Pepe da, edo horrela ezagutzen dira, eta Pepe padre putatibo bezala topatuko duzu hiztegian, hau da, bera da aita orde bat, ez da benetako aita. Beranduago, kialdeko magoak heldu ziren, Gaspar, Melchor eta Baltasar, eta nagusi egiterakoan, Juan Bataiatzaileak, Juan Bautistak, jaunartzea egin zion. Jesusi. Ondoren predikatu zuen eta bere mezua bere ingurukoei helarazi, eta momentu jakin batean antxaldatzea dago, da, nolabait hil eta zerrura da. Baina kontua da, hainbat mirari egiten dituela, eta adibidez Lazaro hilda topatzen du eta berpizten du, ogia eta arraina biderkatzen ditu, ura ardo bihurtzen du, leprosoak sendatzen ditu, itsuari bista itsutzen dio, tenplutik merkatariak botatzen ditu, ordan, kristautasunak hasi batean diruarekin hor badauka konflikto bat. Bestalde afaria egiten du, azken afaria bere jarraitzaileekin, eta gogoratu 12 apostoluaren artean Judas dagoela, eta Judasek traizionatzen du. Jesus, teorian jainkoaren semea denez, badaki traizionatuko duela, eta Judasek musua emanez, seinalatzen du norden Jesus atxilotzen dute, eta atxiloketa hau dator, judu batzuk bere kontak hartzen direlako. Eta horren, erromatarre dira atxilotzen dutenak, eta nekealdiaren ostean, asko sufritu ondoren, guru hiltzatu eta hil egiten da Jesus. Heriotza honek, kristauentzat, pekatua garbitzeko zentzua dauka da. Jesus, jainkoaren semea, sakrifikatu da, guztien pekatua garbitzeko. Eta, ondoren, hilobiratu ondoren,
handik 3 egunera berpiztu egiten da. Orduan, hau da beste mirari bat. Vale, orduan, kristautasunan ezaugarriak hauek dira. Jesus apostolak, hau da, ondorengoek sortzen dute erlijioa. Hau da, bueno, Biblian eta ikus daitekeena, azkenan bere jarraitzaileek sortu zuten. Orduan, erlijio honen eta judaismoaren arteko diferentzia nahiko argia da. Izan ere, nahiz eta amankomunean hainbat kontu izan, erlijioa unibertsala da. Hau da, bere pretentzioa da zabaltzea, edonor bihurtu daiteke. Kristau horregaitik hasi zen hainbeste, eta horregaitik bihurtu zen munduko erlijio handien, ez? 2000 milioi pertsona baino gehiago dira teorian kristaua gaur egun. Orduan, munduan zer zabaldu zen, eta hasieran sekta judu txiki hori bihurtu zen munduko erlijio handia. Sinesmenak ondorengoa dira, alde batetik Trinitate Santua. Jainkoa, Espiritu Santua eta Jesus, hirurak dira bat, nahiz eta hiru izan, eta aldi berean dena dira jainkoa. Orduan, hau dogma bat da, eta sinestu behar duzu, nahiz eta ematen duen ez daukara zentzurik. Hau da, hiru dira, eta aldi berean bat, eta dena dira jainkoa. Vale. Jesusen Mesiasa, hau da, Kristo, eta etorri eta gizakiaren bekatua garbitzeko sakrifikatu zen. Orduan, hortik aurrera guztiak salbatu daitezke, eta pertsona hona bagara, edo azken momentuan. Azken juizia baino lehen, damutzen bagara gure pekatu ez, posible da, paradisura jo. Izan ere, azken juizio horretan, erabakiko du jainkoak, ea, zerura edo infernura zoaz. Biblian, itun zaharraz gain, hau da, juduen liburuaz gain, itun berria ere jartzen da, eta, bueno, hor, genesitik, hau da, munduaren sorreratik, Jesus hilarte, gertatutakoak kontatzen ditu Bibliak. Erlijio unibertsala, esan bezala, denok salba daitezke eta edonor bihurtu daiteke kristau. Eta simboloa dira gurutzea, ze bertan hil zen Jesus. Eta elkartzeko eraikin bezala Eliza daukagu, ez? Egun sakratua igandea da. Eta lider religiosak hainbat. Elizaren barruan, aita santu dago goian, gotzainak, apaisak, eta monje eta monjak ere badaude. Eta hau dira, bueno, klero erregularra, hau da, espezifikoki, otoitz egitera edo dedikatzen dira. Besteak, apaisak eta guztiak hartu emanak dituzte gizarte zibilarekin, hau da, Elizaren partez diren pertsonek. Leku sakratu dagokionez, Jerusalem, Roma, Lourdes eta beste hainbeste daude, eta festa bezala Gabonak eta Aste Santu bat, ere. Gabonetan jaio zen Jesus teorian, nahiz eta gaur egun badakigun ez dela egia, eta Aste Santuan gurutzitzatu zuten. Islamari dagokionez, Mahoma da profeta, eta 7. mendeko profeta bat da. Arabian jaio zen, eta berak sortu zuen Islama. Aurreko profetak, hau da, juduen eta baita Jesus bera ere profetak onartzen zituen, baina, Mahomaren ustez, aurrekoak, hau da, judu eta kristauak ez zuten entzun mezu osoa, jainkoaren mezu osoa. Zati bat bakarrik entzun zuten. Orduan, momentu jaken batean, kobazuro batean meditatzen da bera, hartzen zaio. Gabriel Goiaingerua, Maria Virginiari agertu zituen bera, eta esaten dio, jainko bakarra ala dela, eta azken juizioa egongo dela, infernua eta paradisua. Kristauen kasuan bezala, izan ere, bueno, juduen kasuan ez da horrela, ez daukate infernu eta paradisurik edo, bueno, korronte askok ez. Eta, Mahomak esaten du, salvazioa lortzeko 5 bete behar dira. Jedea iturtu behar da, hau da, ala da jainko bakarra, hau da musulmanekin bazara, eta makurtu, alaren aurrean, 5 aldiz Mekara begira otoitz egin egunero, limosna eman pobrei, ramadama egin, hau da, baraualdia hilabete batean urtero, eta Mekara joan posible bada. Hau da, pobre bazara, ez daukazu zetan joan, baina bestera. Liburu sakratu bezala Korana, jarraitzaileak musulmanak dira, eta erlijio unibertsala da baita ere, hau da. Denok salba daitezke eta edonor bihurtu daiteke musulman. Aita musulmana bada, emakumea izan daiteke ez musulmana, izan ere ulertzen dute musulmanek, haien semeak izango dira aitaren erlijio bereko. Baina horretaz aparte, musulmanek izaitezke kanpotik, ez? Simbolo bezala ilargia eta izar berdea daukate, eta mezkitetan batzen dira. Eta bertan otoitz egiten dute, nahiz eta edonon egin daiteken otoitz. Egun sakratu ostirala da, eta lider religiosa imana. Otoitza zuzentzen duena. Baina Mahomaren ustez,
dena gara berdinak jainkoaren aurrean, eta beraz, imam honek ez ditu horrelako privilegio berezirik, berak otoitza zuzentzen du eta puntu. Ez da erlijio kristauan edo rabinoak judaismoan bezala, haiek daudela besteen gainetik, zentzu askotan, ez? Bale, festari dagokionez Ramadana osatzen dute, hilabete daude jangabe eguneko argian zehar, eta sexu harremanik izango. Debekuei dagokionez, txerria ezin dute jan, alkohola eta bar ere, zorizko jokoetan ezin dute jokatu. Txerriaren kasuan, juduek ez da ere ezin dute txerria jan. Baina badauka zentzua, ze desertuko erlijioa dira, eta desertuan txerria bere garaian esan jaten ura asko behar zuen, eta gainera gaixotasun asko transmititzen zituen, orduan nahiko zentzuzkoa da txerria ez apreziatzen. Herri barbaroi dagokionez, erdiaran ere agertuko direnez bikingoak, bakarrik aipatu, erlijio pagano bezala ezagutzen direla, kristauentzat paganoa dira, hau da ez kristauak, eta hauek badira politeistak. Ez daukate libururik, oralki transmititzen dituzte haien jainkoen nondik norakoak, poesien bidez eta bar, eta mitologia nordikoa politeista horren barruan, badaude Odin, Thor, Loki, Freya, eta hau guztiak Asgarden bizi dira, eta badaude beste animali mitologiko batzuk ere, heroiak, ipotxak, elfoak, valkiriak, eta bukaeran Ragnaroka dator, munduaren amaiera. Bestalde badaude budismo, hinduismo edo beste erlijio batzuk ere. Baina, kasu honetan, erdiaroan Europan ez dute influentzia handiegirik izan. Eta, kristautasunaren historiaren bidea daukazu hemen, erlijio handien edapena munduan zehar, eta hau da bibliografia. Besterik gabe, espero dut lagungarria izan.